Egunon, abenduak 6, asteartea. Gaurko egunez, 1978ko abenduaren 6an, Hego Euskal Herriak ezetz esan zion Espainiako Konstituzioari. Botoa emateko eskubidea zuten 1.913.980 lagunen erdiak ere ez zuen bozkatu. 934.934 eta abstentzioa 151,21%koa izan zen. Emandako botoen artean, baiezkoak aise gailendu ziren, 661.412. Hau da, 170,81%. Erroldari eta abstentzioari erreparatuta, Hego Euskal Herriko herritarretatik 124,55%k baino, ez ziotela oniritzia eman Espainiako Konstituzioari, 3 batek gutxi gorabehera.